Aldundiak gaurkoan Banku Fundazioen Zerga Araudiaren foru dekretua aurkezten digu, presaka eta korrika. Sarrerak dio aurrezki kutxen eta Banku Fundazioen legeak, Banku Fundazioen figura sartu duela finantza ordenamenduan, eta baldintza konkretu batzuk betetze dituzten aurrezki kutxek Banku Fundazio bihurtu behar dutela 2014 urtarrilaren batetik aurrera. Eta horretan oinarritzen da, edo oinarritzen zarete presaskotasun hori justifikatzeko. Baina zuek lehenago onartu zenuten Banku Fundazioi dagokion dekretua. Abenduaren 23an eta BOEn abenduaren 28an publikatu zen legea. Esaten duzu aitzaki bezala, cumplir los plazos, el carácter mixto, incluso el grado de certeza, pero suena excusa. Hemen ez badago Banku Fundaziorik orain arte behintzat, eta legeak 6 hilabeteko epea markatzen baldin bazuen, zergaitik horrenbesteko presarekin onartu behar da dekretu arau emaile bat. Eta legea aipatzen duzue argudio gisa, komentatu duzue adaptaciones obligatorias, esan du Atutxa jaunak baita ere, baina komentatu behar da lege hori zuek ere babestu duzuela. Lege hori Kongresuan eta Senatuan zuek babestu duzue. Eta noski, babeste horrek azalpenak eskatzen ditu orain, zergaitik ondorio eskor oso larriak ekarriko dituelako. Alde batetik menpekotasuna. Autonomia estatutuak bere gain hartzen zuen lehen aurrezki kutxen araudia, baina orain Espainiako Banku Zentralaren eskuetan dago. Beraz, BBKaren inguruko erabakiek beharko dute Espainiako Bankuaren oneritzia. Hau da, Espainiako Bankuak baimendu behar ditu. Banku eta fundazioak, lege honek BBK eta baita Vital eta baita kutxa ere desagerrarazten ditu 6 hilabeteko epean. 6 hilabete daude orain BBKko batzar orokorra batu dadin eta Banku Fundazio bihurtzea erabakitzeko. Eta Banku Fundazio bihurtzea ez da edozein lelokeri, ez da edozein txikikeri. Banku Fundazio bihurtzeak esan nahi du ez dela egongo asanbladarik. Esan nahi du ez dela egongo langileen ordezkaririk. Esan nahi du ez dela egongo bezeroen ordezkaririk. Egongo da patronatu bat, eta nork aukeratuko ditu patronatu horretako kide guztiak, Kutxabanken agintzen duena. Hau da, zuek. Akzioak eta privatizazioa. Lege honek behartzen ditu, bai BBK, bai Vital eta bai kutxa, Kutxabanken zuten akzioen 100% galaraztera. Eta zituzten akzioen 50% saltzera. Edo bestela, erreserba funts itzel bat sortzera. Handia izan beharko litzatekelako. Eta horrez esan nahi du privatizaziorako ateak irekitzen direla. Eta negozio pribatua bultzatzeko beraz, gizartearekiko ez da egongo inolako konpromisurik. Eta azkenik Euskal Kutxen legea. Lege horretan ez da jasotzen Banku Fundazioen figura jakina, orain arte hemen horrelakorik ez egoelako, baina orain lehenengoz legebiltzarrean eztabaidatu beharko da figura hori Euskal Kutxen legean sartu ala ez, nola bermatu Euskal Kutxak ez desagertzaraztea, zein finantza sistema behar dugun, nola bermatu Kutxabank ez privatizatzeko, eta bar. Baina oraindik larriagoa da dekretuaren mamia, eta horretaz ez zarete mintzatu. Banku Fundazioei ezartzen zaien zerga sistema. Ezarriko zaien zerga sistema injustua eta ezarriko zaien zerga sistema justifika ezina. Lehenengoz, obra sozialera bideratzen dena gastu moduan kontenplatuko da eta ez irabazi moduan. Beraz, ordaintzeko unean, diru hori ez da irabazi izango. Eta ez ahaztu Kutxabanken irabazi ez ari garela. Kutxabankek ez du diru horregatik ordainduko. Eta noski Kutxabankek etxegabetzeak egiten dituenean, hemen inori ez dio zera sola. Herritarrei bermeak eta laguntzak ematen ez diotenean, ez du inporta. Enpresak laguntzen dituenean, ematen du Aldundiak ez duela zer esanik, BBKarekin eta Kutxabankekin ez daukalako zer ikusirik. Baina gero, hobariak emateko orduan bai. Bizkaitarron diruarekin negozio itzela egiten duen Kutxabanki, ogasunari, ez ordaintzeko bideak irekitzeko orduan bai. Lehenengo xedapen gehigarriaren inguruan eramentzea gintezken, baina ez dekogu denborarik, ez dago nork ulertu eta uste dugu nahita egiten duzuela.
Kutxabanken kiebra birritan ordaindu beharko genuke, zergaitik hobari fiskalak dituelako eta kiebrara badoa, ogasunearen aurrean erreklama dezakelako dirua. Finean, gure aurrezkiak galduko genituzke eta errentaren aitorpenaren bitartez Kutxabanki bideratuko genioke dirua. Finean, honek sektore publikoa Kutxabanken abalemaile bihurtuko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Soto Andrea. Aldeko txanda, Atutxa jauna. Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea. Soto Andrea, egia esan hitza handiak, berba potoloak, entzun dugu zanak, baina alternatiba gitxi. Alternatiba gitxi. Diskurtsoan geratzen zarie eta diskurtsoakaz bakarrik euskal gizarteak eta bizkaitar gizartearen arazoak ez dira konpontzen. Ez dira konpontzen. Claro, porque a los vizcaínos y vizcaínas hay que decirles qué otras alternativas hay. Ustedes deben de saber que solo hay 2 cajas de ahorros en todo el Reino de España que subsisten con la misma, vamos a decirlo así, conformación y régimen que tenían nuestras cajas y que desgraciadamente han perdido. La caja de Ontinyent y la caja de Pollensa. Ese es su modelo de cajas para Euskadi. Ontinyent y Pollensa, con todos los respetos para esas entidades, sus empleados, la gente que tiene allí, los impositores, etc. Bueno, pero díganlo, díganlo. Si queremos algo moderno al servicio de esta sociedad y, sobre todo, que responde a lo que Europa está obligando, o nos vamos, a otra cosa más de andar por casa. Pero díganlo, díganlo. No estamos hurtando el debate, de hecho, aquí estamos debatiendo sobre ese tema. Estamos debatiendo sobre esa cuestión. Y, por supuesto, hay que tener en cuenta también que cuando se hacen afirmaciones, más o menos no veladas, de que prácticamente somos los grandes culpables de la desaparición de las cajas, pues ustedes también tendrían que ser justos con la realidad. Y la realidad ha sido que todo el sistema bancario, y especialmente nuestras cajas, lamentablemente han estado o han pagado, en este caso, justos por pecadores. Justos por pecadores. Y Europa ni ha tenido en cuenta la labor que han hecho nuestras cajas, ni ha tenido en cuenta la gestión, la buena gestión que han tenido nuestras cajas. Eso hay que decirlo así. Es un camino que, desde luego, a nuestro grupo no nos hubiese gustado recorrer. Pero es el camino, como bien ha indicado el señor diputado, que las instituciones europeas han puesto como precio el rescate bancario. Así de claro, así de claro. Ahora, si ustedes prefieren seguir en el discurso de, hay 2 metros de nieve en la calle, pero me da igual, todo el mundo en bermudas, aquí no pasa nada, pues sigan. Pero la realidad es otra, la realidad es otra. Y con echar la culpa al PNV de todo, pues no es suficiente. Quizá a ustedes les sirva, pero eso no soluciona los problemas de la sociedad vizcaína. No lo hace, no lo hace. Y hablando de debates, les voy a decir una cosa. Ustedes han recordado nosotros que apoyamos el decreto, que apoyamos la ley. Claro, es que enmendamos, negociamos, acordamos, trabajamos. Ustedes, pues mire, lo que hicieron concretamente con el decreto, de 7 diputados de Amaiur, 5 ni votaron. Ni votaron. Ni tan siquiera se molestaron en votar que no. Cuando ustedes se presenten como defensores de los intereses de los vizcaínos, cumplan con sus tareas en todos los lugares donde tienen representación. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Atutxa jauna. Soto Andrea. Eskerrik asko berriz ere, alternatibez mintzatu zara, alternatibak aurkezteaz, zein izan da PNV-ren alternatiba. Legeak esaten zuen que en principio también deberían tener un fondo de reserva para hacer frente a posibles necesidades de recursos propios y garantizar la liquidez, eta orain zuen emendakin
baten inguruan ezin gara mintzatu egin zenituzten transakzional eta emendakin guztietaz, eta pena da, baina 5 minutu daude bakarrik. Eta bale, funtsa orduan ez da jarri behar, eta hori printzipioz erabaki ona litzateke, hori zen zuen alternatiba, eta horrela bermatuko litzateke berez ustez, ez da, gizarte ekintzan dirua inbertitu izatea. Baina zein da proposatzen duzuen alternatiba orduan? Akzioak saltzea. Hori da PNV-ren alternatiba, akzioak saltzea. Hau da, jadanik 3 kutsek ez dute izango Kutxabanken akzioen 100%. Eta akzioak saltzeak zer esan nahi du Atutxa jauna? Privatizazioa. Hori esan nahi du. Eta privatizazioari ateak irekitzen baldin badizkiogu zer esan nahi du? Ezin dela bermatu gizarte ekintzarako fondorik egongo denik edo inbertsiorik egongo denik. Akzioak salduta beraz, ez dago inolako kontrolik Kutxabanken norabidean. Onura, esan duzu baita ere, azkenean troikak agintzen duela, ez da, Europatik datorrela. Lehenengo esaten duzu Europak berak ez duela onartu eta ez duela aintzakotzat hartu gure kutsek egindako lana, eta ez duela lan hori kontenplatu, era berean esaten duzu derrigortzen gaituela eta kasu egin behar dela. Zergaitik? Zergaitik? Goazen eztabaidatzera nola bermatu gure aurrezki kutxan izaera soziala, benetako izaera soziala. Bultza dezagun finantza sistema propio bat Euskal Herriari begira egongo dena. Zergaitik ez? Aukera hori ez da kontemplatzen. Y sí, pues que decimos que el PNV es el culpable, bueno, es el culpable relativamente de apoyar a su banco, no. De apoyar a su banco, no. Nafarroan parlamentuan adibidez badago fundazio berezien legea eztabaidatzen une honetan, patronatuaren inguruan ere eztabaidatzen ari dira, patronatuaren osaketan inguruan eztabaidatzen ari dira, erabakitzen ari dira parlamentua zelan egongo den ordezkatuta, zergaitik hemen ez. Bizkaiko Batzar Nagusiek adibidez ez dute izan behar ordezkaritzarik BBK-ren patronatuan, eta bai, gure ustez, iruzurra egiten diozue gizarteari. Esto es un fraude. Pretenden que Kutxabank no pague impuestos por sus beneficios, permitiendo que lo que sus accionistas, BBK, Vital y Kutxa, dediquen a su obra social, el banco se lo pueda descontar como gasto y no pagar lo que corresponde. Hori da zuek onartu duzuena Kongresuan eta Senatuan. Eta esaten duzu ez genuela bozkatu. Eske olako gauza bat bozkatzeko, gizarte ekintzara dedikatzen denaren inguruan ere, eztabaidatu gintezken, baina denbora askorik ez daukagu. Aitor Estebanek, PNV-ko ordezkariak Kongresuan esan zuen kutxen legean gure interesei eustea lortu dugula. Berak esaten zuen gure interesei, eta horrekin geratzen gara. Lortu duzuela zuen interesetara eustea. Baina gu aurrean izango gaituzue. Presaka eta korrika onartu nahi izan duzue hau, baina gu ozen esango dugu, honek onurak ez dituela ekartzen, baizik eta alderantziz. Eta gezurretan ari zarete, lege hau ez da bat ere ona inorentzako, zuek onartu duzuen lege hau ez da ona guretzako, legeak gure kutxak desagertarazten ditu eta Kutxabank privatizatzeko bideak irekitzen ditu. Eskerrik asko.